Ziko gara gure inautirien aurkezpen ediken. Otsailaren 13an, konpartzerok Bilbo gustuko dugu. Inauterian zuteak Bilbo argia emango dio. Eta hala izatea espero dugu. 2010ko inauteriak Bilboko jai esparruan ditugun arazoi argi ematea, berezikera gure esku dagoen guztia egingo dugu argi izpi horiek leku guztietara zabaltzeko. Así que, aprovechando el fuego carnal del Carnaval de Bilbao 2010, Bilboko Konpartsak va a echar madera al exitoso modelo festivo que tenemos en Bilbo. Ese modelo que tampoco gusta a ciertos sectores políticos, ya que mientras unos intentan poner la zancadilla con sanciones y triquiñuelas, otros y otras vamos a apuntalarlo apostando por hacer los carnavales más exitosos y participativos siguiendo la estela de Aste Nagusia. Eta uste dugu bilbotarrak kristoren inauteriak merezi duguzala. Eta horregatik, Bilboko konpartzetatik dena dagotako dugu aurten. Kristoren programa antolatu. Zoritzarrez aurten ere, 2 programa egongo dira, naiz eta krisi garaian egon, ez da gure helburua izan, baina ez dute gurekin etorri nahi. Así que guk eureari utziko diogu. Bilbotar orori, gomidapena luzatzen dizuegu, konpartza guztien programa eta proiektuan parte hartzeko. Bilboko 29 konpartzetatik egiten dugun jaiari du herrikoiari bultzada ematea dei egiten dutzu. Y para este llamamiento de respaldo que os hacemos a todos los bilbaínos y bilbaínas, a que disfrutéis conjuntamente con Bilboko Konpartsak de la fiesta, hemos preparado un cartel a nivel de Bilbo. Un carnaval que demuestra que no se puede censurar el trabajo festivo que se desarrolla durante todo el año y durante muchos años, y que estamos dispuestos a seguir haciendo sin soportar limitaciones a la libertad de expresión, desde nuestro espacio de trabajo, desde la fiesta para la fiesta. Gure programa zabala da, beti izan dan moduan. Baina aurten bereziki bi ekimen azpimarratu nahi duguz. Alde batetik, desfilea. Otsailaren 13an, zapatua, Zabalburutik Arenalerako bidean, 5 herrietan Bilboko Konpartsak eta inguruko hainbat taldeek burutuko dugu mozorroen desfilea ikustera gonbidatuta zaudete. Eta gurekin giroa berotzen, batukada, musika, gozokiak eta lagun batzuk etorriko dira. Txan Magoa, El Mentón del Bogardi, Gatillato, eta Pirritz, Porrotz eta Marimotots. La de Mentón, el Montón y los de Montón. Karroza ezberdinetan gurekin kantatzen jeitziko direnak eta amaieran Arenareko kaian kontzertua izango dugu. Esta es la estupenda aportación que Bilboko Konpartsak hace en estos tiempos revueltos. Un cartel que consideramos importante, elegante y divertido. Una apuesta que deja claro que sabemos hacer fiesta. Y además que no lo hacemos solo para nosotros y para nosotras, sino para toda la ciudadanía. Un plantel de calidad y, lo más importante, diseñado por las 29 comparsas, lo que demuestra una capacidad de trabajo que consideramos absolutamente necesaria defender y que somos capaces de mejorar año tras año. Así que hoy y aquí hacemos un llamamiento expreso a todas las personas que crean absolutamente necesaria la presencia de las comparsas en Bilbao, como ente festivo que somos, y que quieran demostrar que el ayuntamiento no debe atacarnos, sino trabajar con nosotros y con nosotras. Un llamamiento a salir el sábado, el 13 de febrero, a la calle Hurtado-Amézaga y a la calle Navarra, para respaldar a Bilboko Konpartsak y disfrutar del desfile de carnaval de Bilbao. El carnaval comienza el jueves, como todos los años, con el Trapus Saga, a las 7:30 en la Plaza de la Reaga, y lo finalizaremos, como se ha hecho siempre, el martes, y no el domingo, con la quema de la sardina con el grupo Goloka, y todos los comparseros y comparseras en triste letanía para despedir a Don Carnal y a Don Baco. Aste artean egingo dugu sardinan erreketa. Aste artean erretzen dalako sardinan. Naiz eta azkenaldi honetan Bilbon datak orientagarriak izan batzentzako, guretzako ez beraz, 7:30 plaza Berritik abiatuko gara. Y nuestra próxima estación, Aste Nagusia, sin censuras, sin sanciones. Esta es nuestra apuesta festiva. Y para muestra, un payaso. Bueno, para mí, Nieto Enez para muestra. Eta ni. Eta orduan esan gu, etorri da elkarrekin furgonetan txanekin, eta gu hasi ginen aspaldi euskeraz alaitasuna zabaldu nahian, euskera alaitasunakin lotu nahian,
eta hasieran egiten genuen ez genekin magiarik egiten txanen bezala, eta egiten genuen tortilla prestatzeko ekatzen genuen saltagina, eta arautze gozi bat, gozi egiten genuen arautza, eta rotuloekin egiten genuen puntu bat, eta botatzen zuen takolok arautza zerura jatzezun saltagina eta altza puskatzen, zegoen jogortuta. Eta hori gero esaten zuen, hala, aztu intzait olioa, eta joan gara zuen olion bila, hori geratzen nintzen ni, eta azten nintzen malabarismo egiten beste arautzekin, baina ez zeuden gogortuta. Eta hori puskatzen dituen adar guztiak. Behin ume bat, etxera joan zen korrika eta dozena bat arrautzen elkarri zizkian bildututa zegoelako, takoloa zeratuko zelako. Gauza da, guazi ginala euskeraz eta laitasunez, eta gero pentsatu edo. Ze pasa behar dugu bizitza osoa, arrautza buskatzen, eta orduan pentsatu gero nesetz, guri begira zeuden aurra, gure osoa, gaitoran goenak, eta orduan, uge eredua izan behar dugu. Gurasoek eredua izan behar dute, konparsek eredua izan behar dute, mentonekoak eredua izan behar dute. Eta hori hasi ginean lantxe beste gauza batzuk, balore positiboa. Elkorra, gaurra, joia, gure gizartean daude ikusten ditugun gauzak, txuri beltzean pasatzen ditugu gure begietako koloretako filtroetatik eta zabaltzen ditugu koloretan segu. Euskal Herrian nahi dugu koloretakoa, eta munduaren koloretakoa nahi dugu, begira nire galtza koloretakoa dira, amonak egiten ezkin, eta malbatutzen galtzen dira koloretakoa. Eta horregatik gune ditugu koloretakoak Bilbo, Euskal Herria eta mundua, eta kolore guztiak ongar dute gure banderan. Horregatik, iruditzen zaigu kolore guztiak ongar dutela konparsetan eta Bilboko festetan eta jaute eta bai guapito. Eta hori nahi dugula kolore guztiekin atera kalera eta amona gainera esaten digu horrela inbar dugula eta deron artean, auzolanean, elkartanean. Euskal Herrian beti auzolana izan da gure nortasunaren zati importante bat eta hori, eta hori adibidez, hau da kartela, hauteko eta amonak esan zoi erakusteko zer da auzolana. Eta ni pentsatu du, erakusteko zer da auzolana, igual batzuk ez dakiz, jakingo duzu segurazkide, auzolana da puzzle bat bezala. Puzzlea osatzen da, piezakin, banaka, bakoitza beria jatzen dut eta osatzen da kartela. Hemen oin osori dago, baina imaginatu puzzle bat da. Bat eta bat, bi! Ez dagoen saiatuta, Bi eta bi, lau! Lau, Zue zate eskola zarrekoan, Lau eta lau! Zortzi. Eta zortzitaz... Baina porrotx. Porrotx. Gina puskatu duzu! Dero. Nikar saldu nenien, zintzan auzolana, eta horrein. Oso ondo, eta horrein nola salduko diogu mei eta gurasoi eta toina monei inauteritan zer egongo da, hemen zeo, hemen jartzen zuen. Barxe pitxi bat, ezakegu? Txakurra lagunduko egin. Bai, ados. Bueno, txamba guen badio fuzea zen txakurra egin. Magia egin dugu? Bai. Sorpresa honetan magia egin Segundo. dugu? Gutzi paperak. Hartu zartagina, mesedez. Bai, baina magia... Niri lagunduko izu. Ez, denon lagundu bat ez. Ados? Zeratik, hemen Euskal Herrian betazko magia denon artean egiten dira. Atzeko, deno pres? Bueno, hemen daukagu ozolana, baina, karo, sentzore, baina, asmoa honarekin, baina buskatu du. Hartuko ditugu paper guztiak, sartaia jarri, tapa, itxi, taparekin? Bai, itxi. Itxi, beldurripe. Baina hitz Bai. Eta oain denok hitz magikoak. Artxila! Mortxila! Eta orain txerekin behar du! Zabaldu! Txatxa! Aida! Oida! Koloretako Euskal Herria da. Koloretako mundua, koloretako konpasa, koloretako inauteriak. Bueno, gurte oso arroble koloretan, Hala, koloretako. Zosan gehiago esan edu? Bueno, pues hori da
Para muestra, nik esan behar duena. Para muestra, payaso bat. Bueno, eskerrik asko etortzeagatik eta ondo pasa inauterietan. Galderari badukazue. Magia egin nahi baduzue? Euskarak alaitasunak eta balore horrelako horiek eta posizioak ez duten lan mugari. Eta mugari gabe, konfidatu nahi ditugula Bilbotar eta Euskaldun guztiak parte hartzera horretan, bale? Mucho más